Gertatutakoa ez dute hasten Alonsotegiko Aldana tabernan hil eta zauritu zirenen familiek. 1980 urteko urtarrilaren 20ean gaueko 12 aldera Goma Biko 6 kiloko lehergailu batek eztanda egin zuen lokalean. 4 pertsona hil ziren eta 10 zauritu. Taberna Eusko Alderdi Jeltzaleko kide batena zen. GAE taldeak hartu zuen bere gain atentatua. Hementxe zegoen Alonsotegiko Aldana taberna, orain hemen ez da ezer gelditzen, pareta bat bakarrik atentatuaren ondorioz eraikina bota behar izan zuten. Arantxa Fikak aita eta ama galdu zituen atentatuan. Lo mismo que se investigan otro tipo de asesinatos, pues este también se ha investigado. Iñaki Aranak oraindik gogoratzen du bere aitaren heriotza. Vinieron a matar a cuantos más, no a mi padre ni a los otros. Inork ez duelako atentatua ikertu, kasua argitzeko bidea zabaldu dezala eskatu diote Eusko Jaurlaritzaren bake eta bizikidetza idazkaritzari. Inoiz ez ziren egiazko pausoak eman. Kaso hau argitzeak lagunduko liguke biktima gisa bizi izan dugun mina sendatzen. Gaur sinatutako dokumentua datorren astean bidaliko diote Jonan Fernandez bake eta bizikidetzako idazkari nagusiari.